saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongetorri gaur ere, urtarrilak 10 dugu gaurkoa osteguna, eta ostegunarekin parlamentuko galderak edo besan da erantzunak ekartzen dizkizuegu. Astero gai bat eramaten dugu parlamentura, eta nahi duten alderdiek parte hartzen dute hiru galderei gai konkretu horren inguruan erantzunez. Baita badute aukera ere gai libre bati buruz hitz egiteko. Eta aste honetan, adibidez, aukeratu dugun gaia da 2019 urte berri hau nola ikusten duten edo aurre ikusten duten, zen nolako erronkak izango diren, zer dagoen egiteke, dakizuten moduan gainera urte berezia daukagu aurtengoa, hauteskundeak hortze bai daude. 2018ari buruz ere galdetu diegu, ebaluaketa bat egitea eskatu diegu. Gero ikusiko dugu nork hartu duen parte eta zer kontatu duten. Eta gaur bi elkarrizketa izango ditugu. Asteko gartxotegunari buruz hitz egingo dugu urtarrilaren 19an eta 20an gauzatuko dena eta jarraian Huerto de Peraltaren kasua komentatuko dugu Lapeko kide batekin. Horretaz gain, gaur saio luzea izango dugu ikusten duzue, gaur artearen ibilbidea eskainiko dizuegu Mistoen eraikinean, aste on hau arte, datorren astean ez da aukerarik izango eskainiko dizuegun erakusketa ikusteko, ekartzen dizuegu, gero xehetasun guztiak, orain has gaitezen programarekin. Guazen urtarrilaren 10-eko lehorroburuekin. Lehen iruileko honetan ahalduntze eta partaidetzako udal eskolak norberaren, taldearen eta komunidadearen ahalduntzea indartzeko 13 ikastaro eskainiko ditu doainik. Urteko lehendabiziko hiru hilabeteetarako hiru topaketa antolatu dira eta bertan partaidetza, demokrazia feminista eta teknopolitikari buruz arituko dira. Atzo Karrikirin Euskal Nobela Beltzaren astea eta Hilbeltza Bekaren aurkezpena egin zen. Ekimena Hilbeltza urtarrilaren 14-19 burutuko da eta besteak beste hitzaldiak, mai inguruak, zinema, pelikulak eta literatura eta bazkaria izanen da. Atzo AEKak 21. Korrikaren ibilbidea ezagutarazi zuen. Edizionetan Euskararen aldeko herri lasterketa erraldoia apirilaren 4-an irtengo da Garesetik eta 10 egunetan zehar Euskal Herri osotik igaro ostean Gasteizen amaituko da. Hilaren 14-an. Elurra kentzeko 37 makina prestatu dira, iragarri den temperaturaren jitsiera orokorrari aurre egiteko. Hau Nafarroako gobernuaren 2019 urteko neguko bidezaintza planaren barruan antolatu den lehendabiziko mobilizazio garrantzitsua da. Iruñeko alde zaharreko bizilagunek polizia auzotik joan dadila eskatu dute. Nolako jarduerak dauden Iruñerrian, goazen agendarekin. Igandera arte urtarrilak 13 Nafarroako artxibategi nagusian Nafarroa behera lurralde bitxia izenburua duen erakusketa ikusteko aukera izango da. Sarrera libre. Gaur arratsaldeko 8:00 Nafarroako Filmotekan Jainkoak ez dit barkatzen filma euskalduna eskainiko da. 2018 urtekoa da eta sarrerak 3 euro balio du. Bihar arratsaldeko 7:30 Sanduzelaiko Zibiboxean, tokiko jazz musikako urtarrila zikloaren baitan, Gel Trio eta Inigo Ruiz de Gordejuelak emanaldia eskainiko dute. Doakoa izango da kontzertua, baina gonbidapena aldez aurretik euskuratu beharko da. Horretarako arratsaldeko 6:30 aurrera, han bertan Sanduzelaiko Zibiboxean, doainik banatuko zaizue.
Bihar arratsaldeko 8:00etan Nafarroako Filmotekan Elena Taberna atzera begira izenburua duen programa edo zikloaren baitan La Buena Nueva pelikula proiektatuko da. 2008garren urtekoa da eta sarrera 3 eurokoa da. Amaitzeko bihar arratsaldeko 8:30etan Gaiarre antzokian Joel López musikariak bere azkenengo lana Sueños Ipan aurkeztuko du. Sarrerak 35 euro balio du. Zero oso lainotsu egongo da, arratsalde gauean ekialdean lainoak gutxitu egingo dira. Ipar, ipar ekialdeko haizea ahul bizia ibiliko da, temperatura nahiko jaitsiko da, izoiz txikia egingo du. Ostirala goizean lanbroa eta lainoa sortuko dira, zerua lainotsu egongo da eta laino gutxikin. Gauean lainoak ugaritu egingo dira, ipar osagaiko haizea ahul bizia ibiliko da. Temperatura minima gutxi jaitsiko dira eta maksimoetan aldaketarik ez. Izoz txiki egingo du, zenbait tokitan handia. Herriko albisteak ezagutzeko unea. Jo dezagun lehendabizi noainera. Urte berriarekin batera neguan guztiz sartu egin gara, aste honetako temperaturak argi utzi duten moduan. Horregatik, Noaingo udalak bere webgunearen bitartez, izotzari aurre egiteko partikularrek gatza herrian non aurkitu dezaketen argitaratu egin du. Dokumentu batetan bilduta dago informazioa, bertan lekuen zerrenda bat zintzilikatu bai da. Hemendik ura zerrenda ura kontsultatzera animatzen zaituztegu. Beste berri bat eta honekin Noaingo albisteak edo berriak amaituko ditugu. Orain dela hilabete batzuk, Noaingo udalak 2017-2018 ikasturtean zehar euskera hizkuntza ikasi duten hoientzako diru laguntzak eskaini zituen deialdia egin zuen. Eskaerak aurkezteko epea amaituta dago eta udalak orain bere weborriaren bidez laguntza ekonomiko edo beka hoiek jasoko dituztenen berri eman du. Aurreko berrian bezalaxe dokumento batetan jaso den zerrenda batetan aurkitu daiteke edo aurkitu daitezke izenak. Iruñeari dagokionez eta honekin bukatuko ditugu Iruñerriko albisteak, LGTBI komunitateari arreta eskintzen dion arrotu zentroak, bilerak, ingelera topaketak, irakurketa kluba eta zineforum bat eskintzen ditu hilabete honetan, urtarrila honetan. Programa udalaren webgunean kontsultatu daiteke eta hemendik ere animatzen zaituztegu. Parlamentuaren txanda, aste honetan 2019ari buruz galdetu diegu ea zen olako urtea aurreikusten duten eta 2018 urtearen ebaluaketa bat egitea ere eskatu diegu, ea zer esaten duten. Bueno, nik uste urte polita izan dela hemen parlamentuan, hainbat lege beharrezko bezain polita atera ditugun aurrera, etxe bizitzaren legea, adibidez, duela gutxi onartu zen oso garrantzitsua dena, memoria tokien legea ere bai onartu da, oso garrantzitsua, atzo bertan aurkeztu zen berdintasunaren aldeko legea, laster, espero dute onartzea, eta bueno, horretaz gain, eskuduntza berri lortzeko bidean jarri gara, adibidez trafiko eskuduntza,
errekuperatzeko aleginetan gaude, eta nik uste oso politak eman direla. Aurrekontuak lortu dira, oso aurrekontu sozialak, eta bueno, nire ustez ba, aurrera jarraitzeko bueno, ba, impulsoa ematen dutenak. Eta bueno, oro har nik uste nahiko bueno, ekimen potenteak egin direla ba, ba, aldaketa sendotzen jarraitzeko. Bai, bueno, inkesta guztiek esaten dutena gutxi gora bera da gauza nahiko parekatua egonen dela, gaur egungo lauko eta oposizioaren artean, eta, bueno, egin behar duguna da, ba, lan egiten jarraitzea aldaketa sendotu alizateko. Inkestek markatzen dutena ba, tendentzia dira batez ere, ez? Eskaino bat gora edo bera baino, ba, tendentzia markatzen dute, eta bueno, ba, dirudi ba, nahiko parekatuta dagoela orokorrean, eta esaten dudana, ba, ez dirudi urte erreza izanen denik, besteak beste, bueno, ba, Podemosen barruan dagoen krisiagatik, eta bueno, ba, ba, hemen dago arrisku bat, eta da batzorde batzuetan ba, gehiengoa galtzearena, ez dakigu hori nola amaituko duen horrek, baina, bueno, espero dugu, ba, ba, dena sendotu al, dena bueno, legealdi honen amaieran hainbat lege ditugu oraindik pendiente, besteak beste ba, berdintasun legea, lehen aipatu dudana, hori onartu behar dena, gero ere bueno, foru berria amaitu behar da, eta oso lan garrantzitsua da, toki administrazioaren legea ere pendiente daukagu, eta bueno, eskubide kulturalena, ostiral honetan ikusiko dena, hainbat lege garrantzitsu daude, eta gero esan dagoa, ba, ja berehala kanpainan sartuko gara, sartuta ez baldin bagaude, ja, ze, bueno, badakigu hemen epeekin nola jolasten den, eta aurreko kanpainari begira, ba, noski, gure asmoa da, ba, laukoa sendotzea eta aldaketa aurrera egin dal izatea. Bueno, atzo astelenean aurkeztu zen berdintasunaren legea, gizon eta emakumeen artean berdintasuna bermatzea helburu duen lege garrantzitsu bat, Nagoio kontseilariak aurkeztu zuen laukoaren bozeramaileekin batera gai honetan. Oso gai garrantzitsua iruditzen zaigu, funtsezkoa, badirudi 2018 urtea izan dela berdintasunaren urtea. Horretaz gain, ba, nik esango nuke, ba, ba, jendarteak ja eskatzen duela, inoiz baino gehiago, ba, ba, benetako ba, berdintasun erreala. Eta espero dugu arazorik gabe lege hau onartu ahal izatea parlamentuan, espero dugu alik eta babes zabalena edukitzea, eta gero ez geratzea bakarrik paper batean, ez geratzea bakarrik hitz politetan, baizik eta bueno, ja urrengo legealdian etorriko den gobernuak benetako pauso ba, sendoak eta bueno, sinesgarriak ematea lege garrantzitsu hau ba, martxan jartzeko eta berdintasuna gauzatzeko. Bueno, esan dezakegu argiak eta itzalak egon direla, baina batez ere 2018 izan da trantzitzio urte bat. Azken finean izan da hemen parlamentuan ba, lege asko onartu diren urtea. Ezin dira batzuk azpimarratu, baina azpimarratzekotan nik azpimarratuko nituzke bi, eta kasunetan kontratu legea alde batetik, eta kontratu legeak suposatzen duen, administrazioak kontratatzen dituen eta egiten dituen prozedura guzti horiek, eta bueno, zenolako klausula berria sartu dira, klausula sozialak hain zuzen ere, polizia legea, baina batez ere ikusi beharko dugu, edo ikusi beharko genuke 2018, ba, bueno, ba, aldaketaren azken aurre urtea izan dena, eta didan bezala ba, lege asko onartu zena, azken urte honetan ere egoera ekonomikoa eta langabezian eman diren pausoak nik uste dut importanteak izan direla, langabezia duela hiru urte baino askoz desiente jaitsi da,
baina aipatu beharko da ere, ez dela lortu egonkortasuna eta bueno, ba, prekarietatea mantentzen da, tamales, eta hori izango lirateke balorazioak. Bueno, bai, egia da, gelditzen diren laubila bete hauetan, ba, ja, kampaina, hauteskampainan egon gaitezkela esan dezakegu, eta egia da, bueno, erronka desintea da, bai parlamentuan, bai aldaketari begira, lan asko dago oraindik egiteke, eta horra, aipa, ditzakegu dauden lege proiektua, adibidez berdintasun legea, atzo aurkeztu zena, edo baita ere tokiko maparena, edo tokiko administrazioaren erreformarena, hori gure ustez izango da urtetan eta urtetan eman den erreformaren, bueno, erreformarik importantena, eta bueno, os gauza asko daude oraindik egitek, naiz eta momentu honetan badakigu tripartitoren egoera nahiko korapilatsua dela eta badakigu ze egoeran gauden. Navarrometroan atera ziren emaitza, bueno, ba, guretzat momentu bateko argazkia dira. Hori kontuan hartu beharko da, hor badago erronka handia ba, kuatripartitu osatzen dugun lau alderdi ontzat, eta kasu, guretzat kasu honetan, eta bueno, hor azpimarratu daiteke alde batetik hautagairik oberena ateratzen zen, eta hori gurea zen, bakartxo hori zaintzu zen ere, eta gero bigarren zera planteatzen zen ere, gure hauteslogoa oso fidela dela, eta bueno, ba, berriro prez egongo dela Atxe Bilduri botoak emateko. Kasu horretan gu azpimarratzen ditugu bi aspektu horiek, baina diodan hor daukagu erronka bat, eta erronka da 2015ean lortu zen gehiengo politikori berrestea, eta hortan ariko gara eta hortan ari gara. Agurtu egingo zaituztegu, naiz eta programa oraindik ez den bukatu, orain artearen ibilbidearekin utziko zaituztegulako. Bihar arte eta eskerrik asko egoteagatik.